Egunon, Xabier. Baita zuire. Aspaldiko elkarrizketa, geneukan, Jose Mujika txarto zegoenean esan izuen, elkarrizketa batzuk egin dituen, gogoetak eskatu ez? Lehen sektoreko agentei, Euskal Herriko lehen sektoreko agentei, eta zuk esan zenidan, eneko bere bidea amaitzen duenean egingo dugu elkarrizketa hori, ez? Eta hementxe dijoazti, mantzerako bi galderak egin izkieten beste Euskal Herriko baserritarai eta politikarei ere hori, ez? Lehendabiziko galdera, Xabier. Mujika mundu mailan politika ulertzeko modu baten aitzindaria izan da, ez? Dirua gaur egungo gizartetan duen lidergozari muzin eginaz, baloreak eta morala bereskuratzen saiatu dela esan genezake. Gure eskuk, Bilbon egin zuen manifestazioen ere, Jon Maiaren ahotik bere izena, ez? Aipatu izan zen. Eta galdera da, gaur egun posiblea da politika gintzan, ekonomian, elikagaien munduan, Mujikak babesten zituen balore eta moralekin aritzea? Tira, Mujika mundu mailan asko ezagutzen da, ikono bada, ezkerraren ikuspegitik eta zinezkotasunarenetik ere eredu ezinbestekotzat jotzen dugu, eta hemen nahiko idealizatuta daukagula ere esango nuke. Ni ara joan nintzenean, gu saiatu ginen Donostiara ekartzen, gure lurra kongresura ekartzen. Ordurako ja urteak zituen eta makaltxamarrik eta zebilen eta esan zigun ez nienago ara joateko moduan, baina zuek etortzen bazarete gustura hartuko zaituzte. Eta Peperi elkarrizketa egin aurretik, pixka bat kalean ibili nintzen. Guk hemendik nola ikusten dugun genuen banekien, baina bertakoek nola ikusten zuten jakin nahi nuen elkarrizketa egitera joan aurretik. Eta gogoratzen naiz, lehendabizi sartu nintzela, hango paperdenda xume batean, bolaluma bat eta kaiera erostera. Eta hango gizon altu bati esan nion, aizu, Pepe Mujika elkarrizketatzera etorri naiz eta ze iritzi duzuzuk presidente hoiaz. Eta burua makurtu zuen hola ezezkoan bezala eta esan zidan, me extraña que haya gente que haga tantos kilómetros para entrevistar al viejo. Yo le voté, pero fue un tremendo bluff. Eta ara, segulako talka, ez da? Gure miresmenetik ara joan eta lehenbizi aurkitu nuen pertsonak hori esatea, eta gainera bera Peperen boto emaile izan zela aitortuta. Eta gero, Pepek zer agindu zuen eta zer egin zuen aztertuta, ikusten dituzu betegabeko gauza asko utzi zituela. Esate baterako hezkuntza aipatzen zuen eta 39 liceo eraikiko zituela, 9 bakarrik eraiki zituen. Marihuana legeztatuko zuela esan zuen, baina Peperen agintaldian marihuanarik ezin izan zen erosi botiketan. Azpiegituren aldetik eta bideak, trenbideak, portuak eta horretan sekulako irauntza hitzeman zuen, baina ez zen konturatu ura finantziatzeko berak jarri nahi zuen zerga ura konstituzioaren kontrako zela eta ez zeukala nola finantziatu. Eta orduan bere haren agintaldia bukatu zenean, oraindik ere makurrago geratu ziren gauzak. Berak esan zuen, fue un enorme fracaso, esan zuen. Etxe bizitzei dagokienez ere, oso diskurso politak zeuzka, baina lortu. Orduan, gauza frogagarriak aztertzen baldin baditugu, behar bada Peperen agintaldia ez zen hain miresgarria ere izan, ez da. Aldiz gero, bera ezagutzeko aukera izan nuen. Eta han izan nintzen Peperen txakran.
Eskerrik asko, Xabier.